Bosta adimen artifizialarekin eduki digitalaren pertsonalizazioa lanean, eskatzen dena da guztien araberako bi interes talde desberdin identifikatu, eta adimen artifizialeko erreminta bat erabili bi talderako proposatu diran eduki digital bi interes talde horietara egokitzeko, eta egin bi eduki digital berri sortu. Vale. Orduan, lehenik eta zer egin dut, errezenera joan naiz. Joan naiz ChatGPT-ra, lehen ariketan zer dan egin dana berriro copy-paste egin dut, bai? Non agertzen zen nola irakaslea naizen, eta nahi ditudan 10 hito esanguratsuenak, gertutena jasangarritasunean, izendatu dut nik, hau egin dugu lehenengo katasan, eta orain, behin hau egin da hurrengo eskatzen zait, eta zuek esandakoa berriro jarri diot nik ideiak jasotzeko. Orden, enekin esan taldekatu, esan dut, ChatGPT-ki aholku ematen didan. Eta berak esan dit, bitu, taldekatu ditzakezu adibidez, teknologia eta zientzia gustuko duten edo gizarte eta kultura intereseko duten ikasleen aldeara. Esan dut, ideia ona da. Vale, orduan lehenik eta bain zirengo dugu, maila, pertsonalizazioa maila ikusita. Orduan ningo duguna da, bere aurrera ezagutzak jakiteko Kahoot bat sortu. Bueno, hau dena Canva batean sortu dut, vale? Orduan zer egin dut? Canvara joan naiz, Canvan diseinu barri bat sortu dut, eta hemen, diseinu hau jarri diot presentaziones eta sostenibilidad, eta hau agertu zait. Pini dutzet, modo ludiko edo divertido bat aurkezpena, plantilla, eta hau erabili dut. Bertan aldatu dut sortzeko zein dan portada, jasangarritasuna gertakizun nagusiak, eta aprobetxatu dut irudiak eta bar, bale? Zer dakit nik jasangarritasunari buruz? Kahoot bat egin dut, zertarako? Bueno, ezagutzeko zeintzu diran ikasleen aurre ezagutzak. Aurre ebaluazio bat egiteko. Eta Kahoot hori, klik. Kahootena eramaten hau, eta hemen zer egin dut? Hemen hainbat galdera sortu. Galdera hauek hemen daude. Para que se creó la ONU? Eta gaztelera itzuli dut, baina euskaraz ere ez da inongo arazorik. Honen nola egin ditut? Honen danak ere, hone galdera hauek, eskatu diot gertakizun bakoitzeko galdera bat. ¿Qué se aprobó en Río? Hemen dauz zein dan zuzena, vale? Holan, 10 gertakizun, 10 galdera. Eta nola egin dut? Ez dudan ez jakin esan dut, noa Kahoot bat egiten. Eta egidazu zuk nik egin beharren galdera hauek. Orduan, sartu diot. Zu, behitu, nik 10 gertakizun hauei buruzko Kahoot bat egitea nahi dut. Sortu idazuz galderak eta erantzunak. Eta me dau. Te propongo 10 preguntas, tipo Kahoot. Hau aztertu dut. Ondo daudela eta interesekoa izan daitekela oinarrizkoa gainera esan diot izateko galderak. Oinarrizko galderak egiteko. Hemen promptean hori esan diot. Preguntas básicas. Vale? Eta esan dut, hau zuzena da. Vale, eta gainera esan diot, jarri dazu amaieran, pregunta final interactiva de todos estos eventos que te interesa más conocer. Teknologia edo historia de sociedad. Hemen ez da berez erantzun zuzena edo ez. Hau bakarri da, bere gustua jakiteko. Gero taldekatzea egiteko erabiliko dudana. Orduan, Kahoot horretan, badaude galdera hauek nik revisatu ditudanak ChatGPT-ek sorturikoak, eta amaierako galdera, non esaten duen, zer dan gehien maite duena. Edo teknologia aldeko ikuspegia edo gizarte eta historia aldekoa. Orduan, ikasleak egiten du Kahoota, eta horren arabera taldekatzea lortzen dut. Behin hau eginda, taldekatzea bitan banatuko dut. Taldea A, ikuspegi teknologikoa, energi gastuak, grafikak, klimaren aldaketak, temperatura askundeak adierazteko bertan, ze berrikuntza teknologiko gertatu diran, horrek teknologia alorreko interesa duten ikaslentzako, jana gabil personalizatzen, euren interesa arabera, eta besteak ikuspegi sozial eta historikoa, akordio honek, nortzu sinetu daben, ze gizarte aldaketa suposatu dauen, eta bar, eta bar. Vale? Orduan, hau da, eurak duten lehenengoko, taldekatzea eta bakoitzak egin beharrekoa. Orduan, zer egin behar dute? Taldeak ditu aukera honek. Daude 10, 5 talde batean da 5 bestean. Zeren arabera jarriko dut? Jarriko dut taldean teknologiako informazio gehien edo erlazionaturikoa egon daiteke esanak aukeratu ditut, eta ben
gizarte kutsu gehiago dituenak edo historiako aipamenak. Orden, hau nik ezer jakin barik zer esan dut. Noan, eta galdetu doi jodan barriro, ChatGPT-ri. Orden esan diot, barkatu ChatGPT, baina zerrendatu idazu taldea eta talde B ez urteka bakarrik, barkatu. Hemen esan diot, vale, hemen. Jasangarritasuneko gai batzuk beste baino teknologikoagoak edo gizarteera hurbilagoak izango direla suposatzen dut. Zelkatu A eta B taldentzako zein den hobeto, bai? Hombre, Kyotok deko oso argi, izango direla grafikak emisioanak, bai? Edo Parisko akordioak temperaturen aldaketak, orden horrek teknologikoak izango dira. Hemen daude, bai? Izurin murrizketa kuantitatiboa, neurketa teknologien bidez kontrola, bai, edo garapen edo temperatura 1,5 gradu mugatzeko konpromiso zientifiko eta teknologikoak zelan igoten daben temperaturak munduan, horrek dira teknologiko argiak, eta beste daude gizartekoak. Horren arabera, berak induzte zelkapen bat. Hemen urteka, da gero esan dut, urteka ez ni nahi dut, esan dut, zerrendatu izena. Da bera hasi eta izena ipinten da data. Bueno, kendu esan dut gero, kendu eta negritaz dauna bakarrik eta hemen dekoaz. Bi taldeak ja sortuta, esan dut, itxel. Hemen lagundu duzte bai. Eta orduan orain zeregina. Vale, bi taldeak dagoz, hemen dauz 5 eta 5, eta zeregina zer da? Sortu 3 gertakizuneri buruzko infografia zure taldearen ikuspegitik. Hori egin behar dabe. Bakoitza deko ikuspegi bat, teknologikoa edo gizartekoa, bai? Orduen, esan da dauz, deukila 5 eta 5, aukeratu 3 eta 3. Eta aukeran deukie. Vale, orduen, lanaren erdibidean doazenean, euren beharrak aztertuko dira eta ebaluazio formatibo bat egingo da. Eta ikusikola nola doazen. Holan, bai, ideia barriak emon barbaiaki ez lagundu eta momentu horretan irakaslaren eskuartzea egongo da. Vale? Lehentasunen arabera edo lehentasuna kontutan eukinda ikaslenak, saiaten euren lehentasunak jakitea edo euren gogokoenak, hemen aukeran emongo da egiteko edo Canva, edo PowerPoint, edo Geniali bidez. Ez dugu mugatuko programa batetara. Eta erritmoari dagokionez, erritmo altukoei eskiniko jakiez ariketa gehigarriak. Adibidez, teknologiko taldeari termometroaren ikono bat egin kartulina baten, edo emesioen grafika estel batean landu, ez bakarrik argazkia jarri, landu Excela, bai? Gizartekoei munduko mapa bat koloreztatu herrialde parteideak zeintzu dinen adieraziz, adibidez, edo baita ere logotipoa egin, marraztu desatela logotipoa eta kartulina baten egin desatela. Bai, hori erritmo altua dutenei. Erritmo baxukoei ordea, oinarrizko egin beharra zeintzu diren argi zehaztu, bai? Eta esan, babitu, jarri behar dozue, lagundu, ez da, argitu, bidea erreztu, data jarri, izena, nortzuk diran parteideak, eta zer den adustutakoa. Hau da, egin beharreko lehenengo zeregina. Behin hau eginda, hau egingo dute, beraiek uste duten erramintarekin, eta bigarrenean, zeremenan aurretiaz landutako 3 gertakizunei buruzko irudi esanguratsuna bilatu eta elkarbanatu klasekideekin. Eta horretarako Padlet bat sortu dut, eta Padlet honetan ez dago besterik gertakizunei buruzko argazkiak. Eta hemen adibide bat ikon dut. Kyotoko protokoloa bilatu dut interneten, idatzio Kyotoko protokolo, Kyoto grafika, eta agertzen da argi eta garbila, zelan doazen, CO2-aren igoera nolakoa izan den, urteetan zehar, munduan. Hemen ikasleak jongo dira, euren gertakizunei buruzko irudiak partekatzen gero klasean komentatu dezagun eta eztabaidatu dezagun zeri buruzkoa diran eta nola eragin duten. Eta hauexek dira, aipatu dira bi eduki digital berri, orduen, erakutsi dut nola sortu ChatGPT erabilita Canva hau nola sortu dudan, nola sortu ditudan taldeak, eta infografiak egiteko aukera emango diet Canva honetan edo beste edozein programetan, eta bigarren zereginako Padlet bat ere sortu dut, eta azten zitzaidan
Kahoot bat ere sortu dudala. Kahoot hori, lehen erakutsi dudan Kahoota. Eta besterik barik. Vale, bueno, eskatu jata egokitzeko nire lana eta beraz informazio barria gaitzeko. Lehengo aurretik bihaldutako informazioa goikaldean dago, hemen behan dago informazio barria da eskatzen zait, garatutako edo proposatuko infografien lanak erakustea, bale? Nola egin diran, orduan dago Kiotoko protokola alde batetik eta bestetik bigarrena Nazio Batuen infografia, bale? Orduan, esaten nuen, zelan talde bi dauden, A eta B taldeak, non landuko dituzten gertakizun nagusia jasangarritasunari buruz, A eta B taldeak, eta landuko dut bakoitzetik bana. Kiotoko protokoloa hemen, eta hemen Nazio Batuen erakundea, adibide gisa. Orduan, zer egin dut? Bueno, joain ez lehengo eta behin, galdetzera ChatGPT-ri, sortu idazu infografia bat urrango gertakizunera, Kiotoko protokoloa eta zer nahi dudan agertzea. Saiatu nahi, egin dit infografia nahiko xume bat, saiatu nahi apurtxo bat hobetzen, definizioa hobetuaz, baina ez du lortu zentzuzko gauzarik. Saiatu nahi zenbat alditan eta ez du lortu. Hori horrela izanik, Geminira joan naiz, eta Geminin eskatu dio bardina, eta hemen esan didana da ezin dizutegi infografia, baina bai lortu aldizkizut datuak. Orduan, egin didana da datuak lortu dizkit, hemen, eta hemen ere. Esan dit, nahi baduzu, egin dezakezuna da, CSV bat sortu, eta kopiatu eta pegatu. Orduan, joan naiz, berak esan dit, esan dit, kopiatu eta pegatu blog de notas batetan, hemen dago, eta gorde CSV bezala, eta gorde du CSV bezala, eta gero joan naiz estel batetara. Estele honetan datos eta de texto CSV klikatuta, importatu dut eta lortu dut taula. Datuak ia bitartez lortu ditut, eta orain bakarrik egin dudana da hau grafikatu. Grafikatzea eskatu diot eta hemen dut. Nola temperatura eta CO2 isuriak igotzen doazen urteetan aurrera joan ala. Honekin badu kanbara joateko aukera, kanbara joan naiz, eta kanba batetan Kiotoko protokoloa urtea zertan datzan, hori Geminik esan dit, bai? Kopia eta pegau besterik ez dut egin, bari izan, bale? Hasieran esan dit, hemen dugu definizioa, hartu dut eta kopiatu dut, eta behan jarri dut, grafika. Eta honekin, badut Kiotoko protokolaren infografia. Hori dago hemen, non esaltzen duen, Canva, irudiaren CSV-ren esteka eta estel taularen esteka, dana dago. Bigarren lana zen, infografiarena, Nazio Batuakena, mundu gatazkaren ostean, zein da egoera. Bai, historia eta gizarte salentzako. Egin dudan izen da, beste horren beste, Geminira joan naiz, eta galdetu diot, mesedez, gora arte noa, eta galdetu diot, Nazio Batuen erakundean, infografia landu nahi dut, historia eta gizartea sasoi hortan nolakoa zen azaldu behar du laburki. Lagundu idazu, mesedez. Eta berak egin didana izan da, 6 puntu nagusi, bai, nona hor labur biltzen den, zein dan testu inguru historiko eta soziala. Eta esan dut, ze ondo. Hartzen dut, exportartu xitz, kopiatu dut, eta esan dut, honekin badut. Gero berak gomendatu dit argazki hau, baina ez dut logikoa ikusten, ez dut sartuko, eta amaieran esaten dit sartzeko mesedez zein dan bere sorrera data, bai? Orduan hemen du berantza noa, apurtxoa berago, bai? Sartu helburua eta sorrera data. Esan dut, bale, noa kanbara. Kanbara joan naiz, sartu dut logoa, Nazio Batuak, mundu ostean, Bigarren Mundu Gerraren ondoriak eta bakegintzarako planak, hori dana atara dut, iatik. Eta hemen pegatu dut, bai, 6 blokeak, 6 bloke honek, bai, sortu ditut grafikoera, orduen, ondamendi humanitarioa, CO2 60 milioi baino gehiago hildako eta irizuntzitsuak, eta horren ondorioz, hori gertatzen da asko, leherketak eta ruinak eta daudenetan. Eta horrela daude, 6 blokeak. Azpian kopiatu dut helburua, zein dan, nazioarteko segurtasuna, garapen ekonomikoa eta giza eskubidea sustatzeko asmoarekin sortu zela, eta noiz zen bere sorrera. Da hor dut,
gizarte aldetik, gizartea maite dutenak, Nazio Batuen azterketa nolako izango litzateke. Halaber, bigarren zeregin bat egoen, hemen zan Padlet batetan, landutako 3 gertakizunen buruzko irudi esanguratsuenak bilatu eta elkarbanatu klasekideekin. Hau ikasleak egin behar dute Padlet batetan. Eta Padlet hori, bada oso xumea, gertakizunen buruzko argazkiak, eta dago Kiotoko protokoloaren grafika bat, bilatu dudana, irudi bat, eta horrela, gehiago sartzen joan daiteke. Eta hau ikasleak egin beharko lukete. Erremintaia ere, hemen, behean, elkarbanatua dago. Eta hau da